Eta egia izango. Zer, harritu da? Zutan ni... Ez zen sinistu. Baina, zuk zenbat urte dituzu. 60 inguru izango dituzu? 68 mote, 68. Bueno, itxura hona daukazu. Zure buruan ongi zaindu duzu. Eskerrik asko. Eta zer modu zaude? Zure antzera. Bueno, zenbait gauzetan, zu baino hobeto igual, Farra nahi bezala egite duzu. Bueno, zutanik. Oain de repente galdera pila dauzkate egiteko. Pentsatzen nuen, bai. Baina jakin ezazu, galdera horietako asko egiten dizkio da oraindik ere nire buruari. Baina lasai, ikasiko duzu galdera guztien erantzunik gabe bizitzen. Etxean, betiko etxean biziko gera, ezta? O biziko zera? Noski, etxe berean bizi gara, baina bainitzen duk ezagutuko. Azken aldean sekulako berrikuntzak egin ditut. Bai? Zer, zu bakarrik? Tira berden du, ez du jakin nahi. Baina, lagunak zer, betiko lagunekin, ez da? Urteroko bideak egiten, hori ez da aldatu, ez? Eta bandik egin behar ditugunak. Hori ez da guzterik. Nola nahi ere, aholku bat emanen nizuke. Begira, bizitzan, zoriontasuna ez da helmuga. Bidea baizik. Eta zu gozatu bide horretan. Ulertu dut. Aizu, eta pirzinazte? Kendu egin diazu? Noski, aspaldi, eta jada ez duzu erretzen. Eta mendiko bilaldia dituzu gustoko. Eta yoga egiten duzu. Hor baduzu zarritxura bai. Badakigu luzaroago biziko garela. Horrexegatik dagoeneko ikertzen ari gara hobeto bizi ahal izan gaitezen. Adin berri, adineko pertsonen arreta integralerako eredu berritzaile bat.